Kerman Junior. Aspaldi ez dut gure arreba ikusi. Aurrekoan itxean egon zen, ez da? Bai. Zer kontatu zuen? Esaldizu amak esan? Zer esan behar zidan, ba? Gure arreba ama izango da. Ez esan berri oso ona da hori! Iloba bat, hau poza! Eta bada gehiago, Kerman. Geu izango gara eta bitxeak. Gu biok? Baina, hori oso handia da hori! Hau poza! Beno, niri beldur pizka bat ematen dit, Kerman ez pentsa oso erantzukizun handia da. Arrazoi duzu, ardura handia da, baina oso erronka polita da eraberean aita bitxi izatea. Eta ni presnago erronkari heltzeko. Bai, eta zein izango da gure lana? Zer egin behar dugu? Lehenik eta behin izena pentsatu noski. Enpresako bezero batek izen oso bitxia dauka. Ea gogoratzen dudan. Bueno, baina agian gure arrebak aukeratu nahiko du izena, ez? Zer diozu, aita bitxien lana da izen aukeratzea? Datu garrantzitsu bat behar dugu noski. Zer izango da, neska ala mutila. Agian mikiak etorriko dira! Egia! Zerrenda bat egin behar dugu oraintxe bertan. Kontu zibili, erronka oso polita da, edota izen oso bitxia dauka formekin, okerrak baitira. Gogoan izan, horrelako esaldietan oso maila adberbioa izenaren aurretik ipiniko dugula. Hortaz, oso erronka polita da, eta oso izen bitxia dauka esango dugu. Tira, Kirmen, eta mutila bada zein izen gustatzen zaizu gehien? Niri Kirmen. Bueno, edo Kerman. Mila eskera, naia, biak apuntatuko ditut. Baina uste dut, bai amak zein izeba Carmenek nahikoa daukatela gurekin. Bota beste izen bat. Ba, Kerman edo Kirmen ez bada... Junior. Junior? Baina, zein izen klase da hori, Kirmen? Bai epaitegian nola euskaltzen dian atzera botako digute. Ziur nago? Ba, Estatu Batuetako filmetan beti erabiltzen dute izen hori. Eta niri asko gustatzen zait. Tira, apuntatuko dut, ziur bai gure arreba nola bere senarra iritzi berekoak direla. Ez zaila izena gustatuko. Eta? Goza sola, gu gara eta bitxiak, Apuntatu. Junior. Edo Kerman Junior, edo Kerman Junior, edo biak batera, kajota, kaiei, harrapatu alduzu. Bai, harrapatu dut, baina nik uste dut bai amak nola izeba Carmenek ez dutela itzioko ulertuko. Eta neska bada zer? Neska bada. Pam. Pam? Baina, Kirmen, benetan nondik ateratzen dituzu izen horiek? Bara, Amerikar filmetatik. Amerikar izenak askoz ere entzutetsuagoak dira. Nor gogoratzen da zaterako Unax izeneko batekin, Mesedez, inorez Unax. Baina, Brad izena baduzu ordea, hori beste kontu bat da, Ez dakit banik. Antzuk apuntatu. Ez nahaztu, bai amak zein izeba Carmenek, bai epaitegian nola euskaltzaindian eta tankerako egiturak, ez baitira egokiak. Horien lekuan, bai amak bai izeba Carmenek eta hala epaitegian nola euskaltzaindian esango dugu. Tira, nola doa zerrenda hori? Oraingo oso zerrenda laburra da. Hori bai, oso izen originalak apuntatu ditugu. Irakurriko dizut. Kirmen, Kerman Junior, Kirmen Junior, Kaiei, Brad, Pan... Bratzen eukara apuntatu beharrik. Adibide bat baino zen. Badakit, baina oso adibide polita iruditu zait, horregatik apuntatu dut. Brad, hori da hori izen polita. Badaukat antzeko beste izen bat. Txuk. Ederra! Aurrekoan oso film interesgarria ikusi nuen. Eta bai protagonistak, bai zuzendariak txuk zuten izena. Nik ere ikusi nuen. Bide batez, neskak zer izen zuen. Pam! Hori da! Sekulako zerrenda prestatu dugu. Oso aita bitxi honak izango gara. Ikusiko duzu. Orain Mari eta Izeba Carmeni erakutsiko diegu zerrenda, ez? Bai amak, bai Izeba Carmenek euren iritzia emateko aukera izango dute. Baina guk daukagu azken hitza, ilobaren izena guk aukeratuko dugu. Gainera, ilobari gustatzen ez bazaio, nagusitan aldatzeko aukera izango du. Benetan? Izen aldatzeko aukera dago? Bai.
Oso berri hona litzateke hori. Bai, aukera dago. Oraintxe bertan noa epaitegira. Hemendik aurrera, Brad Ugarte izango naiz. Bulegoan hitzik gabe geratuko dira. Oi, itxaron zurekin noa, baina zalantzan nago zer jarriko dut. Txuk edo Junior. Edo Txuk Junior. Ilobarentzat izena aukeratzen ibili dira gaur ugartetarrak. Lehen zatian oso maila adverbioaren ordenarekin nahastu zaigu gure kerban. Hala, oso adibide polita iruditu zait edota oso aita bitxi onak izango gara, esango dugu. Adibide oso polita iruditu zait, aita bitxi oso onak izango gara eta tankerakoak alde batera utziko ditugu. Bigarren zatian gogorarazi dizuegu bai amak zein izeba Carmenek edota bai epaitegian nola euskaltzaindian esaldiak okerrak direla euskaraz. Horien lekuan, hobeda, bai amak bai izeba Carmenek eta hala epaitegian nola euskaltzaindian motakoak erabiltzea. Hauxe gorko saioa lagunok, zuek badakizu ez da, honekin edo harekin, baina egin.